La Palmara, Asier eta irudiak ditugu, eta egunotan bertatik egongo garen ez? La Palman, ia hau ikusten dugun, ez? Hori da La Palmako mapa bat. Bueno, La Palman, orduan, ikusi dugunarekin, ez da kasualidadea, hau La Palman gertatzea. Zergatik, aktibitate termikoa momentu honetan mendebaldeko irlatan zentratuta dagoelako. Ekialdekoak nolabait itzalita daude. Vale. Orduan, logikoena litzake La Palman edo Hierron izatea. Vale, La Palman. Baina La Palma barruan ere, gertatu behar zuen lekuan. La Palmak daukan lekurik ikusgarriena da Kaldera eta Guriente. Eta hori da, ezkerrean hori ikusten dana, berez mapan iparraldean izango litzakena. Kaldera eta Guriente da, nik eukide suertean munduan zer leku ikusgarriak ikusteko, esango nuke oso gutxi dirala hau bezain ikusgarriak. Kaldera eta Guriente da leku bat oso ikusgarria, oso politia. Hor egon zan makrosumendi bat, oso handia, 3.000 metro baino gehiago zituena, kolapsatu egin zan, eta inguru guzti hori, ja nolabait esateko, ez dago aktibo. Hori gertatu zen gutxi gora bera, duela 4 eta 2 milioi artean. Edo azkeneko 2 milioi urteetan, Taburienteko sumendi erraldoia eraik izan. Hori kolapsatu egin zan, eta gero beroa, hasi zan hor, eskubian, hor ikusten den Cumbre Viejako dorsal horretan. Eta Cumbre Viejako dorsal horretan ze ikusten dugu. Ikusten dugu mendikate bat luzeran, hor ikusten den inguru guzti hori, mendikate horrek daukan arroka zarrenak daukate bakarrik 1.000 urte. Eta mendikate horrek dauzka 1.900 eta 59 metro altura. Horrek esan nahi du, 1.000 urteetan eraiki dela, sumendi, koladaz kolada, eraiki da, ia 2.000 metrotako mendi bat. Hor goran, Cumbre Viejako dorsalean, hor goran ikusten da, argazki batean ere ikusten da, baina hor ere ikusten da oso ondo, hor goran daude dozenaka krater. Eta horiek gehienak gertatu dira bakarrik azkeneko 5.000 urteetan. Ordan, benetan da, momentu honetan aktibitate volkaniko nagusiena hor dago. De hecho, Tenegiakoa dago, justo, kasu honetan, izkinean eskubialdean. Orduan, ez da kasualidadea gertatu da, gertatu hartzuen lekuan. Gertatu da La Palman eta La Palmaren hegoaldean. Azkeneko milaka urteetan, aktibitate volkaniko termiko guztia konzentratu den lekua. Orduan, geologoek bagenekien hor zerbait gertatzeko aukera zegoela. Zehazki nun gertatu daite ikusi zenbat sumendi dauden hor goran. De hecho, hor dago ibilbide bat oso politia, La Ruta de los Volcanes izena duena. Sumendiz beteta. Gero, irudietan ikusten duen informatibun, uste dugulako sumendi bakarra dela. Eta sumendi bakarra dela da bilena. Eta sumendiz beteta dau eta aktibidaden dauen leku baten. Da, dorsal bat ez nahi dela pitzadura bat luzeran, eta pitzadura horretan, azaldu dira azkeneko 5.000 urteetan, dozenaka sumendi. Izena du, oinez egiterakoan, izena du La Ruta de los Volcanes. Eta ikusten dizu, sumendi bat, eta krater bat, eta beste bat, eta beste bat. Eta orduan, azaldu ziteken hor, edo bestaldean, edo pixkat berago, edo pixkat gorago. Baina inguru horretan, ez iparraldean. Orduan, Kanaria Irlak, ikusten hau da Cumbre Viejako inguruan ikusi daitekena. Orduan, Kanaria Irlak denak dira volkanikoak, baina aktibitate volkanikoa ez da leku guztietan ematen. Askoz aukera gehiago daude emateko, momentu honetan emandan lekuan. Asier Hilario, eskerrik asko.